Bai, nik uste animatu behar dela jendea, kursalen egon ziren guztiei etortzeko, desberdina izango delako, baina berriei ere. Eta hori, ez dakigu berriz egingo egun. Eta inbeste artista elkartu eta bi herrialde elkartzea horrelako ekitaldi bat egiteko ez da erresa beraz. Nik animatu nahi dut. Euskal Herri guztia. Zaila da, azken finean Aziza urruti bizi da, eta, oso ezaguna da, ez bakarrik Sahararren artean, Europa mailan eta oso ezaguna da. Aurrekoan ez genuen lortu, eta orain lortu dugu, eta ikusiko ditugu lehenengo aldiz, zuzenean, Einaut eta bera kantari, eta nik uste horrek ere ematen diola, bazuk esaten duzun, ez? Bakarra izate zentzu hori, baina, ez da momentu hunkigarri bakarra izango, asko egongo dira, lortu dugu, oraingo kontzertua ezberdina izatea, helburu berdinarekin, baino ezberdina izango da, artista berriak, eta nik uste, aurrekoan egon zirenek, eskertuko dutela pilo bat. Nire ustez, artea oso tresna potentea da, horrelako gauzetarako, eta munduan hainbeste gatazka dauden momentu honetan, uste oso erreixa dela ere aztea Sahararen egoera. Eta oso erreixa dela posizionatzea gaur egun oso evidenteak diren gerretan, eta hori ondo dago, baina ez dira aztu behar lehenagotik daudenak. Eta uste gaur egun justo momentu honetan oso importantea dela beraiekin egotea. Elkartasunaz ari garenean beti irudikatzen dugu nolabait laguntza humanitarioa, lankidetza eta baino kultura eta artea ere gure bi herrien arteko lotura handi bat izan ziteken, dauzkagu aldarrikapen asko parekoak direna, gure hizkuntzarekin, gure kulturarekin. Proposamena intziatenean zuzenean esan nion Aran da kuadrillakoa, eta Aran izan nion, eta kriston emozionatua hartu zuen hori notizia hau, eta esan eske egin berdet. Ez dakit noiz dan, ez dakit libre egon naizen, baina esan ez naiz kalean geldituko. Eta hoxe, emozioz,